Nere izena Ainhoa da eta Bertsularien Lagunak elkarteko eragilea naiz, administrazio lanak egiten ditut. Momentu honetan Bertsularien Lagunak elkartea 80. hamarkadan sortu zen eta urte guzti hauetan jende askok eta egin duen lan izugarriagatik elkartea aurrera doa. Momentu honetan 7 langile gira elkartean, 5 bertsu irakasle eta beste 2 administrazioan. Hezkuntza atalean baditugu 250 ikasle bertso eskoletan, iparralde osoan, eta gero lan egiten dugu ikastoletan eta eskola elebidun publiko eta pribatuetan. Eta hor, urte guztian, ikasturtean lantzen ditugu bertso kurtsuak. Eta hortaz gain, saiatzen gara ere, helduen gazte eta helduen bertso eskolak aurrera eramaten. Elkartea Euskal Herriko Bertsozale Elkartearen barnean da, hau da, elkarte handi bat da, eta gero lurralde bakoitzak badu bere elkarte txikia. Eta orduan koordinatuak gaude Euskal Herriko herrialde guztiak elkarte horretan. Alde batetik orduan badugu hitzarmen bat ikastolen elkartearekin, iparraldearen kasua sehaskan biltzen diren ikastola guztietan, emate ditugu bertso saioak, eta gero baita ere eskolaz eskola, eskola publiko eta pribatu elebidunetan, baita ere eskaintzen ditugu bertso saioak. Egia da, oraindik ere badugula eremu bat zabaltzeko eta handitzeko eta lan egiteko esparru horretan. Eta batez ere, baita ere, 16-18 urte bitarteko lizeoetan eta abar, zabaltzeko lan bat aurrera eramango dugula. Eta bestalde, herriko etxe batzuk laguntzen gaituzte, laguntzen dute bertsolaritzaren proiektua, eta gero hainbat erakunde publikoetatik ere baditugu diru laguntzak, adibidez Euskal Kultur Erakundea, EKE, Elkargoa eta Kontseilu Nagusitik. Orduan laguntzen dituzte esparru ezberdinak, diru laguntza batzuk dira sustapena, bertsolaritzaren sustapena bultzatzeko, beste batzuk lotura zuzena dute hezkuntzarekin. Gertatzen da bertso eskoletan, hasten dianean 8-9 urtekin adibidez haurrak bertso eskolan, gero eta neska gehiago baditugu, mutiekin batera bertso eskoletan. Eta baita ere badituzte erreferenteak, adibidez azkenengo bertsolari txapelketa nagusiaren irabazlea, Maialen Lujanbio, emakumea zen, eta zen final batean egon den emakume bakarra azken 25 urteetan. Aurten, adibidez, jada 3 emakume ditugu, eta txapelketa guztian emakume asko ibili dira. Horrek zekarri du, ekarri du bertsoa kantatzeko manera ezberdin bat, gaiak ezberdinak izatea, emakumearen rola ez izatea ama, emaztea edo norbait menpekoa dana, baizik eta izatea lehen lerroan egon daiteken pertsona bat, gizon bat bezala. Ekarri du hitz egitea generoaz, ekarri du sexualidadeaz edo beste gai askotaz, maitasunaz, maitasun mota ezberdinetaz, eta ireki du esparru bat, eta nun kantatzeko modua eta gai horiek partekatzen diren gizonekin.